Jondoni Paulok Korintiarreri. Haurideak. Hainitz gisetako doainak badira. Bainan espiritu bera. Hainitz gisetako zerbitzuak. Bainan jaun bera. Hainitz gisetako egintzak. Bainan jainko bera. Guzietan guzia egiten duena. Bakotsari guzien onerako emana zaio, espirituaren agertzeko doaina. Bati, zuhurtziaz hitz egitea emana zaio, espirituaren bidez. Beste bati, espiritu beraren arabera, jakitatez hitz egitea. Beste bati, espiritu beraren baitan, sineste doaina. Beste bati, espiritu bakarraren baitan, sendatzeko doaina. Bati, mirakuiluak egiteko ahala. Beste bati, profeta egitea. Beste bati, espiritu faltsuak eta egiazkoak berestea. Besteari hizkuntza ahotzez mintzatzea, eta beste bati hizkuntza horren erranaia adiaraztea. Horiek guziak ordea, espiritu bakar eta berak egiten ditu, bere doainak nahi duen bezala bakotsari emanez. Jaunak erranak.